Alex Angulo aktore erandiotarrak zinemira saria jaso zuen atzo iluntzean Euskal Zinemaren galan. Imanol Uribe zuzendariaren eskutik, Kolobika Jauregi eskultoreak diseinatutako oroigarria jaso zuen. Iaz jaso zuen Uribek saria. Biek Segoviako Ieza filmean egin zuten elkarrekin lan estreinakoz. Angulok gogoan izan zituen hastapenetan lagundu zutenak. Eta antzestea talde lana dela azpimarratu zuen. Sí que de verdad que he aprendido una cosa, es que esta profesión o es de equipo o es de grupo o no es profesión o no es nada. Creo que ni los protagonistas funcionan solos sin los secundarios y los secundarios, si no hay un protagonista, ¿a quién vamos a temer? Angulok saria jaso ondoren, Txaber Larriategi eta Josu Martinez zuzendari bilbotarrek debekatuta dago oroitzea dokumentala estreinatu zuten.